gozo, titulatuaz dela kontzala, arriskutsua zen oso. Ainurre dekausan 1888 epaiketak direla eta gaurko gure herritarren egoera orain dela urte erdikoa baino larriagoa izan arren, honek danok erdilotan harrapatu gaitu. Honegaz zera zan nahi dugu. Jarrai, aika eta zei gazte erakundeetako kidea 2005 urteko udaberrian epaitu ebezan, Espainiako Auzitegi Nazionalean eta urte bereko ekainean jaso eben epaia. Gazte erakunde horiek terroristak ez zirela esan, eta elkarteak legez kanpokotzat jo ebazan. Gogoratu nahi dugu, Olatzek 4 urte egin ebazala kartzelan, behin-behineko egoera, eta Xabierrek 3 urte. Errez esaten dira. Egoera larria benetan, eta itxuraz ez nahikoa, ze auzi hau, supremora eroan dabe, eta aldikus eta kartzelaratzeko arriskuan egongo dira. Talde terroristatzat jotzen badabe, antolatzeko eskubidea, ideologia eskatasuna eta dissidentziarako eskubidea kolokan gelditzen dira epai honen ondorioz. Egoera honetan, gure herritar biak kartzelara